gaurko bisitaren nondik norakoa. Azkenean gaurko bisita Tolosan izango da lurraldean Gipuzkoan egin dugun eta egiten ari garen bigarrena. Orduan gure helburua izango litzateke alde batetik arlo ekonomikoa ezagutzea, kultura arloa, gizarte ikuspegitik baita ere, merkataritza arloa baita ere ezagutzea, eta orduan egin duguna da bisita bat oso bizi-bizi eraman, eta ahalik eta agenda estuena jarri dugu. Alde horretatik behintzat pozik gaude, horrek ematen digulako aukera, seguronez eragile bakoitzarekin denbora gehiegi egonez, baina bai eragile askorekin. Goizean egon gara arlo ekonomikoa ezagutzen, bi enpresetan egon gara, eta alde batetik ikusten zen enpresetan lana bazegoela eta egoera txukuna zela, baina beste batetik enpresaren azterketa egiten zutenean bailarakoa, egiten zuten irakurketa bat ez horren optimista. Alegia, Tolosan enpresaren egoera oroar ez dela oso ona, eta batik bat etorkizunari begira bultzakara sendo bat beharrezkoa dela. Eta iruditzen gainera ez dela bakarrik Tolosako eragile edo arduradunen ardura. Baizik nik uste dut lurralde osoak hartu beharra daukala bere gain, eta lurraldeko erakunde baita ere, foru aldunditik hasita, hartu beharra daukatela ardura, sare ekonomikoa Tolosan indartzeko eta proiektu indartsuak ezartzeko baita ere Tolosaldeako bailara honetan. Kultur ikuspegitik Tolosak indarra handia daukala, eta horri uste izango dela ziurrenek euren eta Tolosarron bokazio nagusia eta hori indartzea. Eta nik uste dut azkenean hori bizi-bizi hori ezagutzea eta niretzako oso aberasgarria dela, eta behin berriro ere plazera handiz etorren naizela nik Tolosara. Akizute presteko aterki horren barruan gure lau zutabe garrantzitsuak, garapen ekonomikoa, gizarte politikak, lana egiteko eraginkortasuna eta gardentasuna eta baita ere nortasun estrategia horretan guretzako garrantzitsua da bai gizarte antolatu eta ez antolatuaren parte aktiboa izatea estrategia horren barnez, eta horretarako bere biziko garrantzia dauka komunikazioak, komunikazio guztiak, baina batez ere komunikazio zuzenak, eta hortan ari gera gaurkoan. Nahi gendukena da eragile ezberdinen artean errealitate konpartitu bat osatzea, eta ikustea zuzenean zeintzuk dira gure beharrak, gure herriko ezaugarriak, gure herriko gakoak eta gure herriko aukerak, ez? Tolosaren erronkarik nagusienetako bat garapen ekonomikoa da, beraz baita ere enpleguaren sustapena. Nik gaurkoan aldarrikatu nahi nuke ez ekintzailetasuna eremu pribatuan, baizik eta ekintzailetasuna baita ere eremu publikoan. Tolosak ekimen berriak behar ditu, etorkizunerako proiektu berriak behar dira, eta nahiko genduke ilusiozko proiektu integral eta argi bat osatzea, bat eginik bai eragile ekonomikoak, gizarte eragileak eta baita ere kultur eragileekin. Egunerokotasunean ere gerta litezkeen arazoai erreparatu nahi diegu, hori izan da gaurko asmoa, Tolosarren beharrak, iradokizunak, proposamenak eta kezkak aztertzea.